egunon guztiai. Onatorri izarte guztiai egunon, jaunen kanturi. Garrik, lehenik eta lehen beti egiten denez, eskerrak eman behar dira, eta kaso honetan, eskerrak eman behar dizkiot, bai gure partez eta bai gure taldearen partez, klaritearen eman behar dizkiet, eta bat ez ere klaritearen artean, patxerik behar izan baita hau guztia bere harta operi bezetak ere zer guztiz antolatu duen. Bueno. Guretzat, Federikoren inguruan ibili gari nontzat eta gaude nontzat, ona etortea da, nama esan dut, gure alegin honetan, Federiko realitatzeko alegin honetan da zerbait mesede aldikoa. Ez, nola ez gatoz, nama esan dugu. Gatoz, gehu egiten hasi garena erren obra berean. Federiko rehabilitatzeko aleginia. Zer da rehabilitatzeko aleginia? Eta noiz hasi zen. Federiko duela pare bat urte, bete da Federiko izenetik egun urte. Egun garren urte horretan, horretarago egin izan dira, gogoan da ez, Eibarren egin izan zer egun oso da, seminario gizako bat edo egin buruz, eta gero, handi zenbait hilabetetara bilon egin zen beste egun oso bat. Izan ziren arako ponentzia antzeko batzutan, eta hori gukatu ondoren gogoratu zitzaigun, hor egin dago alegin guztia, mental guztia, eta esposizio guztia gira zentarketzen dituzte liburu bat. Eta adresi egin izan da. Hor nolaten bat dago liburu bat, duela gure bost, zei bat ere bat publikatua, eta hor ditzen birate horien gaineko zenbait gogo eta zenbait aspektu, zenbait lan. Horrez gain, eta den bertan ikusiko dugu laster, Getxoko udalak egitu dokumenta bat, edo liburuz. Dokumentan hori ez da, bakar-bakarri dugu, zertxo hori Federiko hori eskainetan baba ezik, Getxon sortutako zerne edo adaba horrek zuen edo zerbait egiten egin dutenen aldeko kampaino baten barri gana. Esan dut, Federiko rehabilitatzeko asmoa edo gogoa duguna. Zer da, eta zergatik Federiko rehabilitatu, zergatik Federikoren persona gogora ekarra, zergatik ikusteko lehen da bizi, badagoela justizia historiko bat. Federiko bere bizimodua egintu, bere bizitza egintu, bere gogorra izan du. Eta hil zenean, iaia esan duke Diana Monea, pasatu zela isiltasun osora. Horako ostrazismo totalera, bidali zuten edo bidali genuen. Beraz, aldeetatik, iruditzen zait, kontu historikoa dela, justizia historikoa, ingazte bat Federiko hori. Batago dikaren arrazoi bat, eta da, Federikoren obra bera, ikasi beharko genukela, ikusi beharko genukela, analizatu beharko genukela, eta horti materia atera, iadok egun guretzako zehar izan entekien balia. Eaz gero ari begira, etorkizunari begira, Federiko iruditzen zaiko bat duela bere potenzialitatea. Bistako denez, Federikoren mezu hori eguneratu denean da, aktualizatu denean da. Horita gure aleginetako beste bat. Eta gero ni neut, badut bestelako, ez bestelako, interes berezi bat. Netzat, Federiko egintu obra bat, obra handi bat egintu, baina bat ez ere Federikoren batean importantea da Federikoren persona bere. Zer da Federiko? Totone, hemen egintu badako, dekalago antzeko bat, irakoriko dizuet. Federikoren personari buruz. Nor da gizona hau, bere gazteruan, amak amabi hortu estudiatzen pasatzen zituena, sarri goetian eta linternaz, aitak atzeman ez ezan. Nor da gizona hau, azkurekin harreman erzia, estua izan zuena,
askoren zen espiritual izana, hogei eta gutxi uste zituela Euskatzen diako akademiko zena, zeni askoen akademia antolatzeko matatu eman baizion, askoeri beronen agonia lagundu ziona. Hori, entzuna dugu, Josu kontatu da, Davide kontatu da, askoen hilzela Federikoren erran ezagun, esan ezagun, besoetan edo eskuetan. Beraz, hor badago lotura, lotura afektibo ikaragarri bat. Bai bien artean, eta behar bada Euskaltzen diako izan zirelako eta hauek gure memoria duten oi hartzunagatik, gure gana ere pasatu beharko nintzateke. Asko egin izan, Federikoren gizon. Ez da gutxi. Zer da bat gizon hau, aita bila esan Euskaltzen diara sartu zenean, emandako harrera diskursoagatik, Espainia Frankistatik exiliatu behar izan zena. Nor da bat gizon hau, exilioa beralik, antzinako hizkuntzez interesatu dena, batzu, hizkuntza batzuk hilak, partikularki ere sumerioaz. Sumerioaz interesatu izan zen Federico. Noiz eta Europa osoan hizkuntza horretan esperto zirenak konta baizitezkeen estu bateko atzez. Eta, pensatzen hasita esaten duzu, Federico Bilbotik ateratzen da, exiliora badoa, eta hor non berroita ez dakit, berroita amagoz, eta irurogei garen urtean, interesatzen da hizkuntza zaharrez. Sanskritoaz, sumerioaz, eta hartatik zuen, nola diteke. Ondan, Europa oso bat zeuden, horretaz interesatua, ba, ez dakit, nozen erdi, amaren erzen. Eta bat hor non den Federico. Ez zertari da ba, Alemaniara duan bizon hau, han Krupp, enpresa handiartan traduktore aritzeko, han eskondu eta divorziatu dena Alemanian, posgerrako Alemania argoiatuko duena Alemanen laboriositate ekstremo malzanoa batik. Federico Bilbao hitz egiten zuen, bera Alemania izan zenean, han badu ez tegitzen, ba, Kruppen ari zuen, traduktore moduan, eskondu zen eta eskontza horretatik, ba, esperientzia bat izan zuen, eta alde egiten du, alde egin zuen Alemaniatik, eta ez dakit esperientzia horretik, edo besterako kontuengatik Alemaniei buruz bazuen erako iritzi posgerrako Alemaniei buruz. Dena konen ziren lanari lotuak ahantzi nahi honen zuten iragan berriak. Torduan bat, beren asmo bakarra zen, lan egin. Lehenik, berak esaten zuen grafikoki, lehenik Volkswagen bat erosi eta urrengo urratsa zen Mercedes bat erosi. Eta oporretan iban, bastari nola egiten ziren, Jugoslaviara edo Ministara edo nola. Bueno, Alemanek sartutu zuten hori, sartua zuten hori buruan. Eta bera hori ezin ulertu ez bizitzen. Nor da ba, Baskonia idatzi duen gizon hau Euskal Resistentziako liburu kapitala. Nor da ba gizon hau zeinek organizazioaren praxi, revoluzionarioaz dezepzionaturik, proposatzen baitu Baskonia osoan komunitate txikiak sortzeko alternatiba. Kibutz edo komuna hipien antzekoa, zein izango baitziren puntu neuralgikoak nondik edatu eta irradiatuko baitzen Euskalduna kontzientzia, deskolonizazioa, kulturduntzea, autonomia, izorren zentzu jatorrizkoak. Hori gara da, Erroman bizizelarik, eta ia organizazioarekin eusila edo apartatua, lehen apartatua zegoelarik, bere kasmatzen du, ikusten du, ez, beste zerbait egin behar da, eta beste zerbait hori zen komuna txikia sortzea, bera korduan bakibutzak, oso zagoen hasi eta puri-purian zer dut esan zuten, bueno, kibutzek egiten zuten modu bat, eta kibutzen antzera, baina, gu ez gara liduak, eta plantetu gertzen ez, bakarrik, nabasak dut, kontu laboral, sozial moduan bezin, da sartu behar zaie komuna horiei, edo talde txiki hori sartu behar zaie bere barruak alako zerbait metafiziko. Hortan, Federico kasmatzen du, lehen da bizi egiten du organizazioa, nolakoak izango ziren talde txiki horiek, komuna txiki horiek, ikut txiki horiek, eta horretarako berak dio sartu behar zailako elementu espiritual bat, elementu metafiziko bat, elementu ez dari barruan. Eta horren barruan berak dio, hori
hori nork sartuko dio edo die komune hori. Nek sartu beharko diet. Horregatik asmatzen du, egiten du proiektu bat Himalaia, K2000, Himalaia mendietan dagoen, untza eskualdera irateko asmoa du eta proiektua egiten du. Zergatik, baderak ziren, untza horretan biziomen ziren adako jende oso oso garaietan, musulmanismo, hindu, orako melange bat zutenak, eta hartzen zutenak ez dakit, egun urtetik gorako, da, bizitza oso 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 sanoa honen zuten. Beharak orduan zio, nik gaman ez dara, haiek izango naiz, haiek duten guztia, sorgatuko du, eta ez zuriko naiz, honak eta berbera, horrek komuna txiki horietan, hau imprimatuko dut, edo hau, nire atxas hartuko diet. Bueno, gero hori zer ez agratu zen, ez du kontatuko zergatik, historia luzea dira eta harta. Nor da gizon hau, Inigo Loyolako biziki kondenatzen duena, Renazimentuko edo berpizkundearen espirituaren kontra doalako, zilizioa eta iluntasuna predikatzen duena. Azpeitiarra. Zer da gizon hau marxismoaren materialismo historikoa radikalki kondenatzen duena, fantasia hutsa izateagatik, eta guztiz ere, individua, gizabanakoa, aintzatan hartzen ez duena eta hartzen ez duelako. Zertari daba gizon hau Baskonia zari dena, Baskoniaz, Euskaldunok historia occidentalean subjetuzat inskribatzen eta kokatzen gaituen konzeptua. Gero, Oskar, ez dut izan modigula Baskoniaz, Baskonia, bere osotasunean hartu di Baskonia historikoa, zein zazpi zortzi garen mendeko Baskoniaz, dukado Baskoniak baz, eta bat. Nor da gizon hau, Mao Tse-dunen liburu gorria euskaratu zuena, edo duena, nor da gizon hau, Trieste, Europako herri estatu gabeen kongresuan, maian izan zena Tulio de Mauroren ondoan. Tulio de Mauro zen, ia ikian aspaldik, linguista italiano handi bat, ospe handia zuena, eta Federico izan zen, arekin, arekin batera Triesteko kongresu famatu bat. Nor da da, Euskal Herri inoiz deitzen ez ziona hizkuntza minorizatua, baizik hizkuntza minoritarioa. Eta egiten du diferentzia bat. Hizkuntza minoritarioa minoritate bat egiten du, hizkuntza minorizatua da hizkuntza gutxitua, txikia, mendratua, hausia, apurtua, eta zaten euskara ez da horakoa. Beraz, korregituen beharko da, kuestio. Baina, ertzen da, egunkarietan euskara hizkuntza txikitua, eta uste egun esaten, nazio ez hizkuntza txikitua ez, hizkuntza txikitua ez, hizkuntza minoritario, baina soberania da zegoen. Nor da da gizon hau, Lobaina, edo Rubene, jardigarren ez ezkondua, bost urtetan fikziozko obra Irumilea horritakoa idatziko duena, beratzen baratza deitua. Euskaldunek azkenean ere ukan dezaten beren obra pasaiko iniziatikoa. Nola egin baizuten erako, Dante, Goethe, Tolstoi, Dostoiesti, eta Federico Erasmo hori zen, esaten zuen. Euskaldunak edo Euskaldunak horrein egiz daukagu zera obra iniziatiko hori, literatur obra handi hori ez dugu, eta zioa nik neuk egingo dut, hemen norberaren neurriak eta handitasunak ere gero kritikatu beharko dira, edo ez da egin. Eta zioa, nik jarriko nahiz, egin dut obra handi handi bat, eta hemen dik aurrera, hau publikatu ondoren, hemen digaren eta bat hasiko da Euskaldunentzat. Nor da gizon hau, miraleatzen da barroi eta lauan, okeres banari, computer shop itatzi duena, noiz eta hemen kasi inork ez baitzekien zer zen zibernetika, eta ez ezagun izan zibernetikaren eta jakintzaren arteko arrelazioa. Nor da, zertari eta gizon hau, jakintza baita fundatu duena, Euskaldunei bereko klasikoa eta kultura irakasteko. Beronen premiaz, konbentzia arazteko, la kultura klasikoaz, berekoaz konbentzio arazteko, berori denez gero kultura occidentalaren oinarri, beraz gure oinarri. Nor da gizon hau, bi zangoak erabili beharraz oartarazi gaituena, hots, zango
edo hain oin edo hanka etnikoaz euskalduna eta zango kulturalaz okzidentala. Eta azkenik, nor da, zer da, zertari da gizonago, zehazka burgesia jaioa, bere izateragatik sekula burgez ez izana, ondasun eta posesio materialari, diruari, egundo garrantziari emanez diona, exiliotik bere herrira bihurturik, kasi mendikante baten pare bizi izan dena, salario gabe, retiro gabe, osakidezako kartila gabe, eta salubritate dudakorreko apartamentua bakarrik hil dena. Bueno, nire ustez Federico da neurriz arako persona. Nik ezagutu da netan bakarra estrezionara. Ez, euskera hortatik hartu beharko genuke zer Federikoren izatea. Iz bat hori, seminario edo, biltzarre honen tituluari duz. Patxik izan zidan, zer titulu jarri dizei okeu eta, ba, neun dure artean esan duen, bueno, ba, izan diteke titulua, joan kizunetik etorkizunera. Bon, hori, esplikatu den berdu, zer den joan kizuna eta zer den etorkizunera. Federico bereak esaten zuen, futuruari buruz, edo futuroa, edo beroa, bi eratara uler daiteke, bata. Batako gero edo futuro determinatu bat. Gauza martxan daude, prozesko martxan daude, eta hori nahi eta nahi ez bukatuko da. Ez guk horre behinen ez dagoago inolako eskurik. Ez zertutipikoa izan diteke, gu hilko gara. Lehenago, geroago, atzeratuko dugu gara ez, baina hori ja, natura berak izendatu da du eta determinatu da du. Horren gainean ez dago zer egin. Eta bigarrena da, etorkizuna. Etorkizuna gure adimenak asmatzen duena. Ez dago ezer, eta gu, gure adimenarekin, gure asmamenarekin, gure proiektu egin esaten du, ah, hau xerin gara dugu. Eta jartzen dira hori egiten. Eta, ahal badin bada, eta sortea ona badin badugu, hori mundura ekarriko dugu. Eta berak, biztakoa denez, berak importantzia maten zion, bigarren hori. Eta, etorkizuna. Gaur konfunditu egiten dugu, biak konfunditzen ditugu, baina ere esatzen zuzez, ekin behar zari hori zizitu behar da, etorkizuna asmatzeko alegin horretan. Eta etorkizuna asmatze guztia jatila. Behar ziren hori egiten du adimena intelektuak, razionamenduak, kapazitate inventiboak, eta horretan erko behar da bizitza osoa bere egin zuen modan pasatu alegin horretan. Hau zara egitezke egiten horrek. Eta azkenik, esperantza eta nahia dut gure hitzen ondoren argiakurren bat zabaldu izango dugula Federikoaren gainean, eta Federikoaren obraren gainean. Eta azkenik, amamiterdiak inguruan programatik izan da nik egin gudua esposizioa Federikoaren aspektu filologikoaz eta literarioaz, baina hor aldakuntza txiki bat egin dugu, konbentzituko Josu Labin, ona etor da bin, eta beraz, azkeneko partia ingo dugu Josu eta bion arteko dialogo modua, neuke monologa egin urdez. Eta behin hori esan dik, irakorreko dizu pixka bat, zeta programazioa nora. Hora egin ondoren, Alex egitza ingo du, zenbait, amarra, amabuz, dago egin da minututan, ez, amarra minututan, Federikoaren bizitzako kapitulu nagusienez, ondoren dokumentala proiektatuko da, lehen aipatutako getxoko udalak finanziatutako dokumental hori. Horren ondoren, Josu Bakitze egingo du, Federico eta mundu informatikoa duen harremana zen zer ikusiaz. Horren ondoren, Oskarrek, ez egingo du, Baskoniaren ideiez, lehen aipatutako Baskonia, lurralde populazio eremu optikoak, optimoak eta bar, Amaia galdera, esan nahi ketardia galdera atxeden ari bat izango dugu. Ondoren amarietan Balerenek hitz egingo du. Nola Federico ezagutu zuen Erroman, eta ikustera ekonomikotik Federicoak egin izan duen ekarpena edo. Eta azkenik izan dudan moduan,
Josu eta biok egingo dugu gure arteko dialogoa. Bitartean izango da beste zera proiektzio labur bat. Non Federico bera agertuko den hitz egiten mai inguru bat. Eta hori interesantea da, eta bera ikustea zuzenean hitz egiten da, ez da zuen gero, zeu duzen guztu, baina guretzako da, plazerrik da txeginik handi da dut jakin, bera ikustea egin, ba, gogora da torkigu, Federikoen izatera eta presentzia hori. Ezkerrik asko, bera da zeko barra.